Bilboko udalatik eta bereziki Bilbao ekintzatik bideratuta Eusko Jaurlaritzako estrategiarekin bat egiten dugu, RIS3 estrategia horrekin, eta erronka garrantzitsua daukagu bai talentu, formakuntza eta trebakuntza inguruan, eta proiektu honek edo espazio honek lagundu egin du eta lagundu beharko du etorkizunean, bai formakuntza, trebakuntza eta azkenean talentua garatzeko, indartzeko. Balio nagusiena izan dena elkarlana, amankomuneko lana, eta nik honen inguruan eskerrak eman nahi dizkiot parte hartu duten guztiei, bai Eusko Jaurlaritza, bai formakuntza zentroak, enpresak, klasterrak eta noski bai ikasleei.